2000 eta 2018 honetan, 50 urte egiten dira euskara batua onartzen hasi zala. Hori izan zen Arantzazun 68an egin zen batzarrean. Batzarro hortan, txillardegi izan du, erbestean zeolako, baina gogoratu beharra dago, aurretikan egindako beste batzar batean, 56an txillardegi, jadanik, kanpoan zeola, eman ziren txosten guztien artean, bakar bat zegoen euskararen edo hizkuntzaren estandarizazioari buruz. Eta hori izan zen, txillardegik bializuna. Beraz, ezin da ulertu euskara batuaren historia txillardegiren ekarpenik gabe. Berarekin batera, beste batzuk aritu ziren, alde batetik gan Mitxelena. Mitxelena oso onartua eta paisaia linguistikoan nunai aurki dezakegu Euskal Herrian bere izena eta bere erreferentzia. Baina txillardegi hilik dago 6 urte pasa dira, funtsezko ekarpen egin zuen euskara batuan eta 50 urte pasa direnean ez da aintzakotzat hartua izan. Nik uste txillardegi izan dela funtsezko intelektual bat, Euskal Herria irauli egin zuela ikuspegi berri batetik behiratu zulako. Eta ikuspegi berri hori izan zen, funtzean, hemen jarriko dugun leloan irakurriko da. Euskara da euskaldunon aberria. Horrekin birformatu egiten da, Sabino Aranak bere garaian Euskadi da euskaldunon aberria egin zuen azalpen eta baieztapena. Eta birformulatu egiten da modu berri batez, alegia, importantzia handiago emanez kulturari, hizkuntzari eta batipat kulturaren bidez norberaren bizipenei, alegia, kolonizatuen, zen alako diglosia egoera batean dagoenean, hizkuntza bat baino gehiago dagoenean eta batek agintzen duenean, hizkuntza gutxituen hiztunok eduki dezaketen eskarmentu eta esperientzi eta hola, funtsezkoa bihurtu zen 60. hamarkadan formulatzeko kolonialismoa, formulatzeko beraz askapen bidea eta txillardegik horrekin bat egin zuen, ez? Orduan sekulako ekarpena egin zuen hildo hortatik ere, bai soziolinguistikan, bai fonologian, bai gogamenean, baita literaturan ere horri guztiari bidea emanez. Eta zer esanik ez, antiguan gaudela, hain zuzen ere ikerketa etnografikoak eta antropologikoak eginez, Antigua liburarekin, Santa Clara liburarekin, Igeldori buruzko apunteekin. Beraz, txillardegi hemen gogoratu egin beharra zeola, bere tokian, bere sorlekuan, bere irian, Donostian eta Antiguan. Eta bigarrena hori da, txillardegi plaza zan hau. Alegia, hemen ez zegoen plazik, hemen zegoen txillardegi baserria, eta gero txillardegi etxea bihurtu zena. Eta hemengo toponimikoa txillardegi dugu. Baina udaletxeak jarri zuen Gaskuña plaza, hain zuzen ere txillardegi ez jartzearen. Zeren txillardegiekin nik uste dut beto bat dagola instituzioen aldetik, esaten da ez dela behar bezala onartua izan, baina bai, txillardegi onartua izan herri aldetik, txillardegi gizarte rekonozimendu bat du, baina ez du rekonozimendu ofizialik, ez da inun azaltzen behar bezala, eta horregatik hemen txillardegi zegoen tokian, gogoratu nahi izan dugu, zeren, karo, berak idazteko hartu zuen ez izenez txillardegi. Hori jatorriz normalen eta tradizioz egiten da euskal kulturan, alegia bakoitzak etxeko izena hartu. Orduan hemen txillardegi plaza behar zen honetan, txillardegi idazlea gogoratzea iruditu zaigu egokiena.